Papera egingo dut eta lainduen arreba nagusia izango naiz. Kaixo, ni Miguelitoren papera egingo dut eta Juneren neba txikia izango naiz. Kaixo, ni Peperen papera egingo dut eta dendaria izango naiz eta hau nire umea. Kaixo, di Italea papera zer egingo dut. Rosaria estatuko dut. Zelan dago Rosaria? Oso ondo. Jaiztera. June kalera gara. Goaz. Bai? Kaixo, nire umea etorri altzara, zaintzera. Bai, orain doa zaintzera. Dundara joan behar gara. Ikerren hartzera. Kaixo, Kaixo, Pepe. Kaixo, Tolapiko. Oye, guazen Iker. Miguelito, etorri! Miguelito. Erosi behar du. Eta eman zer izan behar diozu? Barkatu, berriro dindu. Joan papera egingo dut antzerkia. Kaixo, nik antzerkian Juan Txamatzo izango naiz. Kaixo, ni antzerkian Pepe Lumea izango naiz. Juantxa, ernetu behar gara. Bai! Nengo nahi Pepe Lumea. Ez! Nola dago Rosaria maiteak? Oso gozoa. Nola dago? Nola dago? Normondun. Ala... Aletxaren dakaz... Ni geratzen naiz. Telebista ikusten. Guazen maitea, bai. Eta ginetzeko lanak, bai? Agur. Minecraft! Oh! La! Segundo! Hala! Aurdu bat joan behar naiz. Zer zer egiten duen? Juantxo! Zer dago egiten den numea? Eta ginduzetzeko lanak? Ze familia! Pista ikustera noa. Mami.
Hai, Creeper! Hasan itu gitu. Zombie bat! Venga, luego te da. Gara txenez tren zaituzu. Gauza bat. Gure emea oso pringatua da, eta gure familia oso eskergarria da. Aldatu behar gaur. Antxa, ez nadu behar. Bai. Joango nahi, gozaria bezatzu. Lehenik gure. Kaixo maitela. Primeran dago, oso gozoa. Batuko dokunek. Jango naiz Minecraft jolasetera. Ni be bai. Eta ni ere. Vamos. Creeper! Bageria lortu dugu! Antzerki hau espero dugu zure gustukoa izatea. Kaixo, nik antzerkian Mikelen papera egingo dut. Kaixo, ni antzerkian Piperen papera egingo dut. Kaixo, ni antzerkian Soniaren papera egingo dut irakaslea. Ian, etorri jolastera, mesedez. Ipini ladan mesedez. Ipini ladan. Eskolas horrela egingo duzue. Gertuan ditik, Ian. Horrela zigortuta garatuko zarete. Orain jarrera honan egingo dut. Igual zarete. Ni Max, umea naiz. Ni Zak, umea naiz. Ni Paula jantokiko begiralea naiz. Zak, sordu da, 12:30. Orduan jantokira, ezta? Ba. Zer dago eskaltzeko, Max? Lehenengo torri izan da, bigarren bakaida, hirugarren natila. Zer goz? Zer zaude egiten? Hor ni nago! Ni nago! Ez ni! Ni esu! Bale, zu. Paula, ez zait gustatzen. Ez zara azizak, hazi ja. Amaitu dut? Bigarrena. Bola gustatzen zaizu hori. Ez bazaizu gustatzen, bote inor konturatu gabe. Hori egin beharrean, zer nahi duzu? Ez zait gustatzen. Erdia Zak. Kaixo, usoa naiz eta antzerkian Jone lehenengo umea egingo dut. Kaixo, Israel naiz eta antzerkian Ianen papera egingo dut. Bigarren umea. Kaixo, Carlos naiz eta Rekiren papera egingo dut, hirugarren umea izango naiz. Kanasa! Betidazu pina eta zara nire laguna! Zer nahi dut egon zurekin, utzi! Utzi! Baina barkatu Reki. Utzi! Kaixo Reki, zer gertatzen zaizu? Dura
Kultura dukatzartu. Egin idazu mina! Normala esgintze bat dekozu. Esgintze bat dekozu, menda bat jarriko dizut, eta 5 egun egon behar zara berarekin. Reki eta Ian, egin berriro laguna. Nire laguna berriro esan nahi duzu. Bai, nahi du. Ia. Zaintzailea. Kaixo, nik zaintzailearen papera egingo dut. Kaixo, gu bi aizpak izango gara. Okindegira joango gara. Bai! Kruasana nahi du! Ez da betxatu ere, oso garestia da, ez dut erosiko. Zu ez zara gure ama, ez diguzu agintzen, orduan erosi! Eta gu, esaten duguna, zu bete behar. Ongi da. Orain modu honean. Joango gara okindegira. Bai! Kruasana nahi du, mesedes. Ez da betxatu ere, ez dut erosiko. Ongi da.